Kaixo guztioi, bideo honetan egingo dugu 2005ko uztailean agertu zen ariketa bat, uhinekin jarraituz. Esaten digute, itsasoaren azalean, ohiz ardatzaren norabidean, hedatzen ari diren olatu zuzen eta paraleloen segida, bale? Daukagu horrelako olatua. Ondoren ematen den uhin higiduraren ekuazio baten bitartez adieraz daiteke, eta hemen jarri dugu uhinaren ekuazioa. Bale, gauza guztia daude sistema internazionalean emonda, beraz metrotan eta segundutan, eta esaten digute, ekuazioan Z da isa puntuan eta T aldiunean itzerazaleko puntu bakoitzaren altuera. Alda, elongazioa orain arte normalean irekin egin dugu Y-arekin hemen Z-arekin, baina ez da zer aldatzen. Y-ekoa jarri beharrean Z jartzen dugu eta problema berdin-berdina da. Eta hau da, gure olatuen segida, fijatzen bazarete, uhin harmonikoen itxura daukatena. Zeran daki uhin harmonikoa dela? Ba, ekuazioa ematen badigute, eta ekuazio bada uhin harmonikoena, ba, uhin harmonikoak izango ditugu. Esan bezala, ariketa hauetan ematen digutunean uhinaren ekuazioa, nire gomendapena da, ezer irakurri aurretik saiatu ateratzen bai amplitudea, omega, ateratze baitereka, eta fi zero. Jartzen ditugu datu bezala, eta ondoren hasten gara ariketa egiten. Konparatu behar dugu ekuazioa hauetako batekin, berdinak dira. Jakiteko bata da bestera bili behar dugun, ez duzu pentsatu behar ea zatiketak agertzen diren hemen. Ez dauka zer ikusirik, ze zenbakiak zatikiak baitare amartarrekin adieraz daitezke. Behiratu behar duzuena da, ea parentesiaren kanpoaldean bi pi faktorea dagoen. Kasu, sinua eta parentesiaren artean. Kasu honetan ez da agertzen, beraz, geratuko gara lehenengo aukerarekin eta ez bigarrenarekin. Eta baina hau daukagunean, joango gara terminoak begiratzen, hau da. Hemen daukagu amplitudea, hemen daukagu omega, omega izango da terekin lotuta dagoena. Eta izarekin lotuta dagoena izango da K. Fi 0 ikusten dugu ez dagoela zer, beraz fi 0, 0 izango da. Eta horretaz aparte baita ikusten dugu hemen negatibo bat daukagula, beraz negatiboarekin geratzen gara, horrek esan nahi du gure olatuak eskuinera mugitzen direla eta ez eskerrera. Amplitudea 3 metro, omega 0,2 pi radian zati segundu, uin zenbakiaka 0,1 pi radian zati segundu, kontuz baten batek igualzaten du, karen balioa izango da negatiboaz, karen balioa beti da positiboa, negatibo honek adierazten duena da olatuak eskuinera edo eskerrera egiten duen, baina negatibo hori ez dugu hartu behar, ka beti da positiboa. Eta azkenik nola ez denez ez eragertzen, ez denez gai askerik agertzen terekin edo izarekin ez dagoena, ba orduan hasierakoan fase izango da 0. Lehenengo atalen esaten digute kalkulatu olatu horien altuera maksimoa itxas maiarekiko. Bale, azkenean da altuera neurtzea, baina esemetik baizik eta erditik. Figatzen bazarete uhin harmonikoa denez, bere altuera maksimoa badakegu izango dela amplitudea, baina gainera bagoaz, ekuazionetara sinuaren balioa plus bat eta minus bat bitartean mugitzen denez, zenbakirik handiena lor dezakeguna da plus 3, hain zuzen ere amplitudea. Beraz, hau da galdera bat, ez baduzu erten zein den amplitudearen esanahi fizikoa saia dela. Ez dizute galdetzen zein da uhinaren amplitudea, eta hori oso horrez izango zelako, 3 metro. Esaten digute zein den olatu horren altura maksimoa bataz besteko alturatik neurtuta. Eta esagutzen bauzue amplitudaren esanahi fizikoa, hain zuzen ere dela, uhinaren balio maksimoa oreka zentrotik neurtuta, orduan jakingo guzue. Beraz, erantzuna da, altura maksimoa edo Z maksimoa izango da amplitudea, hau da, 3 metro. Beatalak esaten digu, puntu batetik minutuko igarotzen diren olatu kopurua. Ulertu behar dugun lehenengo gauza da, uhin honetan olatu bakoitza, hau da, azkenengo jaiur bakoitza, da osilazio bat, puntu hau eta puntu hau fasean daude, hau da, hau egiterakoan berriz ere errepikatzen da, behin eta berriro gure osilazioa. Beraz, osilazio bat izango da olatu bat. Orduan, ulertu bezakegu, olatu bat igarotzea da, uhinaren osilazio bat betetzea. Goratzen bauzue, F-ren definizioa dela frekuentzia, frekuentzia da zenbat osilazio gertatzen den segundu batean. Gure problemara ekarrita izango da, zenbat olatu igarotzen diren segundu bakoitzeko. Beraz, F kalkulatzen badu, jakingo dugu zenbat olatu pasatzen diren segundu batean. Eta gero ikusiko dugu minutu batean zenbat pasatzen diren. Orduan, kalkulatzen dugu F, eta F kalkulatzeko emetik erabiliezak egun gauza bakar, izango da omega. Omega eta F-ren arteko erlazioa da. F izango dela omega zati bipi. Jartzen dugu omegaren balioa ezagutzen duguna, ikusten dugu zein den F, beraz 0,1. Badakigu, segundu bakoitzean pasatuko direla 0,1 olatu, baina gure galdera da minutu batean. Orduan, segundu batean 0,1 olatu igarotzen badira, 60 segundutan, hau da minutu batean, zenbat olatu. Egiten dugu 3 erregela errez bat, eta ikusten dugu minutu bakoitzeko 6 olatu igarotzen direla. Zea talean eskatzen dugute, bi olatuen arteko distantzia. Hau da olatu bat, bere gailurra, eta beste olatu baten gailurra. Eta ikusi behar dugu zein den bi gailurren hauen arteko distantzia. Atzen bazarete, bi puntu hauek fasean daude. Hau da, puntu hori eta puntu hau
erabat berdinak dira zergaitik etengabe errepikatzen delako. Eta definitzen genuen, hau da, osilazio oso bat egiten dugunean, bi puntu hoien arteko distantziari deitzen zaio uhin luzera. Uhin luzera eskenean da zenbateko distantzia egin behar dugun berriz ere hasierako egoerara bueltatzeko. Beraz, eskatzen digutenean bi olatuen arteko distantzia eskatzen digutena da gure uhin harmonikoaren uhin luzera. Beraz, landa kalkulatzeko nola k ezagutzen dugun, landa da bi pisatik k, jartzen dugu karen balio eta ikusten dugu bi olatuen arteko distantzia, hau da uhin luzera, dela 20 metro. Deatalean eskatzen dugute olatuek daukaten abiadura, bai, zenbateko abiadurarekin edatzen diren. Horretarako kalkulatu behar dugu gure uhinaren, gure olatuen edapen abiadura. Goratu horretarako kalkulatzen dugula uhin luzera zati denbora. Horretik kalkulatu dugu egune batean zenbat olatu, egundu batean zenbat olatu pasatzen diren. Baita ere olatuen arteko distantzia, ba, relazionatuta egon behar da horrekin abiadura. Orduan, abiadura izango da zenbateko distantzia dagoen olatuen artean, bider zenbat olatu pasatzen diren segundu bakoitzean. Atera dugu distantzia dela 20 metrotakoa, eta pasatzen direla 0,2 olatu segundu bakoitzean. Biderkatzen badugu, horrek esaten dugu, olatuek mugitzen direla edo egitzen direla 2 metro segunduko abiadurarekin. Isa ardatzean. Azken atalean esaten digute, aldiune batean, ez dakigu zein te bat deitu diot, isa berdin zero posizioan olatuaren minimo bat daukagu. Horrek esan nahi du, isa berdin zero posizioan te bat unean minimo bat daukagula, beraz, elongazioaren balio izango da minusa. Jatorrian eta denbora jakin batean minusa bada elongazioa, zenbatekoa izango da elongazioa une berdinean, te bat berdinean, isa berdin 15 metro direnean. Bale, lehenik eta bine esatea, etenga berretzen naizela, baina bitutan nagoelako ez delako i baizik eta zeta ariketa osoan zehar zetari garelako egiten eta orduan baten batek igual ja flipatzen egongo da. Zaten duelako, a ber, ea zeta edo iden, izatez ariketa osoa zetarekin egin bar da. Ez dakit aurreko ariketetan baitere aurreko taletan erratu nahi zen, baina printzipioz zeta jarri barko genuke. Bueno, esaten digute, izazero posizioan olaturen minimoa daukagula, bale? Minusa balio duela bere elongazioa. Eta, bueno, ba, hemen daukaguna adierazita. Zelan adierazten dugu ekuazioan? Jartzen dugu gure ekuazio orokorra, bale? Gure ekuazio orokorra, baina isa dagoen lekuan, hau da gure ekuazio orokorra, isa dagoen lekuan 0 jarriko dut, beraz k 0-rekin. Orduan, hau kanpora joaten zait, eta geratzen zait bakarrik a sinu omega t bat. Eta ni badakit hori izan behar dela minimoa, beraz, minusa. T bat, unea ezagutu gabe. Hau, satia, oza, apartzen dut ez taldera, sinu omega t bat izango da minus bat, minusa satia, minus bat delako. Orduan, zirkonferentzia goniometrikoa ni dakit, fase hau, fase horren sinua balio duela minus bat, beraz, omega t bat izan behar da irupi satibi. Edo horren multiplo bat, baina irupi satibi jarterekin nahikoa. Orduan, gu badakigu ja fase hori balio duela irupi sati bat. Eta hori da erabiliko duguna aurrego adierazpenean zergaitik t bat berdina izaten jarraituko duelako. Horrein daukagu a sinu omega t bat, bai, hemen daukagun berdina, baina orain hau ez da anulatzen posizioz delako 0 metro, baizik eta 15 metro. Egiten dugu 0,1 pi bidera 15 eta gertzen zaigu 1,2 pi. Omega t bateren balioa izango da lehen kalkulatu duguna, bai, omega eta t bat ez direlako aldatzen emetikona. Orduan daukagu a sinu iru pi sati bi minus 1,5 pi. Figatzen bazarete hau baitere de 1,5, 1,5 ken 1,5 0 mango du, izango dugu a sinu 0. Eta sinu 0-ren balioa 0 denez, badakigu jatorrian une batean 0 daukagun, minimoa daukagunean, bale? Jatorrian minimoa daukagunean, hortik 15 metrotara izango dugu 0 metroko altuera. Hau da, oreka posizioan egongo da uraren altuera hori.